Kaixo, egunon? Hore, egunon. Zer moz? Zer galdutao? Hemen, txe, bisitan, errin. Bo. Pozten aiz, zautzeiak, nola ezen azu? Ni, Joseo, Josecho. Jose. Batzai Joseta, bai. Jose, ni Mikel urtasko dako. Bai, Mikel. Markatu Joseta, itxura horrekin ze... Deporte, eta. Nun, Jose. Gimnazio. Ah, bale, bale. Nik ez da. Hemen taberna ikustet, Manolo taberna. Bai. Izar bai, itxik jau, itxik jau. Ez ja, 2006-en itxik no. Ah, bale. 2006, bai. Ah, zuri alda taberna. Bueno, lau zen didena. Manolo zein zan, familikon bat? Manolo zan atxeta, gero Manolo digarren anaie. Bai, arki, orduan toki historiko hau, ez da? Bai, bueno, historiko, bai. Zaman. Pulizia de xente indiona. Ah, bai. Zamako errita, bai. Zer dut, ze bende jarri da gaten? Ze bende, jo, a ber, saltzen deno, baina. Ah, saltzeko gogoekin, hau zaitzete. Saltzeko gogoekin, bai. Bueno, hemen txe, aprobetxatu, anuntzi joiteko. Mali ba, zarengo edo. Zio, zazia pasauk izo. Zentro ziga. Zentro, bai, bai, de town, downtown. Oixe, herri, herri, herri. Oixe, azkazu, Eliza, hortxe ayuntamendu bat, hemen txek, Manolo Taberna, idealista, punto ez. Zerekin ordaino barko izo. Baina, bueno, herri txiki infen ondire, aprobetxatu, pixkat, ze, anuntzi jo pixkat iteko. Ez hau zio bau dago Manolo Taberna, bai, erki, guen ba, Manolo Taberna. Torriz, aurreaino. Bai. Bueno. Bueno. Hemen txepa gadi, hoxea? Bueno, hemen gaude Manolo Tabernan, ez da? Hoxea, Manolo Tabernan. Hemen mailotak eta magina kolezio bazkazue. Bai. Gaina ez edo zein mailotak baizik eta indurain ikusten egin naiz. Hemen dago lehenengo zea, 80an idazako mailota. Bai. Gero, 83an, Giro eta Aturre idatzitun bi. Bai. 82an, Banestoko kamiseta, Turreko mailota. Bai. Eta, Jose, horre zean, Banestokoek ikusten dituta, baina Reynoldseko are bada. Reynoldseko are bai, hori izana. Kepa argala, na? Kepa argala. Kepa argala. Usaza, errekon bat, errekon bat. Horrek esan zean, zean, kriston arrakazta eukizan, Espainiako prensa guztie, laurita zortzien ditzola, buelta Espainiako ritua, periko delgado gizu. Ah, kepa argala. Indurenean tratuko bakazue, indurenean? Bai, bai, egiten de urtean, o urtean behin, o bi urtez, ola, bazkari bat. Eta beki nola anekdotaren batu badakazu, han? Turrea jute ginen urtero, hemen, alpetan anginena, zestrierren, eta jare harrapozone, kiakutxi idatzi, eta gu justu, lau ninen, ha? Normalen ezaunei hartzen ziek, eta nik urbotila eta gure hartu ziek, eta gero artei hau batazen ziek, kabron. El agua que me diste me hizo mal, la pajara que tiene. Zut, indure niudo eman da, la pajara. Zertzen gura, eman zen dikera? Gura, zehamako gura. Zehamako gura, eman zen. Bale, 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 baino, kasualidadia. Kasualidadia, bai, bai. Gero historio oso proite, hemen guarde, diario Navarra nintzien, elkarrizketa bat, ¿cuál es el día que mejor has pasado o más tranquilo? En Cegama cazando, claro. Franco y desde la uso, botazen tía pata. Verás, Indurain, Cegama era, eise, torces. Va, eise era. Vale. Bueno, es fea nadie, que estaba Indurain, tú de aquí, está, va, esto es un chan, va. Oiga, Dios, vale, vale. Verás, ciclista, mítico, es que de torres, ¿tendría? Va, va, hau beti izan da, arri, chinudo, arri. Va, va, va. ¿Veste Kirolen batekin baldak ez berra? ¿Era así yo? Va, y relación di fútbol aquí, no. Fútbol, arre, vai. Gaitza hundi, Gipuzko arra izan da, Realza de, Realza de, abai, Realak eman dion posa gino erretzio. Bai. Eta hola, rekordon bat egon hona bakazu? Rekordon nena bizin, Gijona juninanean. Ah, zea, liga irabazi zunean? Liga irazgin duen. Uizan zan, laroita batien? Laroita batean. Zea mati autobus bat juninan, pankarte egin da, ikurrin egin da, gero Realak tituloa esken izien, herri atuzen, herri guztitate. Bai, gira izan. Ama horrekin jako amai, lau lau junginena, osferin jarri, pankartea. Pankarta, hemen. Bai, hemen. Hemen ez daukau, pankarta historikoa, 81 bakarren urtekoa, hartza zuertik, hau zea main diria zabaltzia bezala, eta? Bai, esplikau getu. Bai, bai, Zegamarrak realakin, haupa real. Hau da. Eta hemen firma guzti daude, ez da? Firma guzti. Jose Luis Orbegozo. Bai, presidentia. Bai, Anza Masagista. Masagista. Etxebarren meditzea. Etxebarren medikua. Eta gero hoi dana, danak. Ah, bai. Arkonada. Arkonada. Amiano. Amiano. Kortabarria. Kortabarria. Oina, Zamorare bai, Bakerure bai. Eta gero nola ez, Josean Alkorta. Josean Alkorta. Han erri irrati, kistolotza gola, buznik, olako hau txiko handi ez zautu. Bai, eta hau gero realak museo entzunen eskatu zuen. Bai. Utsi gindu, baina toki asko gartzola eta bitze gueltan. Bai, bai, bai. Hau, dokumentu, ozera, historikoa da. Bai, bai, hau kiston balorea. Hau etxendu, que salduko ez da? Hau saldu, hau ez da. Ez da interneten gazte inune. Ez, ez. Eta nolako goratzen du Gijoneko atxaldeua, Jose? Atxaldeura, ba, partide ba ondo jarri zan. Bai. 0-1 irazten bana, bita bat, aia, nahar marko gatatzen. Gaina, Zamora esatuzan gula, gure porteri, adios,
Gure portei atzen. Zue portei atzen. Ta, bertati berte, ikusiko zen nien? Bertati, bertati. Jo, ikera harri, baino, baino. Emozioa. Ba, emozioa asko. Izketa eta izketa, kirola iten hasi barko dago. Kirola, ama, kirola iten. Bai, bueno, bueno, zuke zan dago. Nezako, maiota izango, zuzta inbiste maiota. Maiota, bai, gaina, txamako maiota. Lehenegotako maiota, hi. Kategoria. Hi, propaganda, pixkati barko. Oh, ja, segamak, propaganda gutxi behar badu, hemen txegello. Segama, haupa. Apa. Bai, abitu lehen jore bat azu, azkiz. Asi guai no gordo gantz. Bueno, ba, hemen txer, rodillo gogor zehama izan da, meka unzo. Listo. Karrega zen da nian bezala, tipita pa, tipita pa. Ja. Oin falso lehan otan bat zehuta. Zia, baina fineo go, eh? Bueno, zaila txen naiz, baina, bueno. Hemen txer, falso lehan egin balde, eh? Uf, nire gatzen nahi neok, eh? Bai, abitu lehen jore bat azu. Eta zartzen zen zuen, Jose? Nire gatzen goitzen fuerte. Bai, bai. Gibelan dako da hona, mende Danakol. Freskoa, freskoa zio, gaina. Bai. Hau zeitea, zera, karreran bezala atzeak abotao? Aian bezala. Hola, xe, pixen dutzen dut atzalea. Bai, bai, bai. Hase, menua. Ura. Hau segura probau. Bueno, a ver. Gazien txea. Zar da, hau? Hau, itxasoko ura. Itxasoko ura. Eta itxasoko ura amatzen dut. Hombre, ondartza jutea izenean. Ba, bai, baina. Trago asko baina. Jue, enu, sekuleko zi. Itxasoko ura zea. Karo, geho indurani hau eman da pajara. Hau altzen. Ura normala. Hau mogadan txeo, bai. Gita poi, zumoi bota. Olako. Nei, zadi, bame, aprobatzeko. Hau, bai, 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 Eta hori asko gini gol, gara, gara, gara. Josecho! Ko Josecho, emela kazue, segamako irriparria. Zei irriparre, Josecho, hola, gusto mateu, egun hastia. Zati daka irriparra lan hau zizulako. Ba, itxoin, erritxik infernu mondigatik, lokala saltezu nian, zei irriparra man gau. Iru hau dizket jo. Horizio, pasako dira. Bueno, Josecho, esker ezautuet, Manolo Taberna mitikoa, historikoa. Euskal Kirolaren museo eta templua. Gaina, Josecho, historikoa da, eh? Indurani, segamako ura eman da, pajara izan zun. Eskarraketzen egon Josepin Tabernako kafia eman. Bezala, zeitur de Frantzia gehiago eta buelta Burgos ba gehiago irabaziko zekin da. Bueno, Josecho, gauza bat, zuken investigatzen egin izpizka bat, eta fijatu naiz Euskal Herriko Kirolaren akontezimintu importante guztitan zu testigu izan zehala. Realak, laroita batian, liga irabazizu nian, urrungurtien ebai. Magina, Tour de Frantzia, Euskal Herriko Itzuli, Giro de Italia, Buelta Murtzia, danetan testigu izan zea. Ta gure artxibo sistema martxan jarri deu, eta goindala gutxire testigu ikusi zaitugu toki batian ikusi, eh? Katarreko mundialian, eh? Jose txoan zeon. Ikusi, ikusi, gara, gara! Ojo, Cristo! Onza arti azuta, Jose txo! Gau, Cristo! Baina, baina, beste gillo batea argitu deu, Jose txo! Atzeko, hau mesi da, eta atzeko inutilo ibak ez zein da, ez da, gatza gotatzen ibilitzana. Oain deskurbitxe deu, urai gatza nundik atzatzen, Josecho. Karri gazko!